PNV azken hamarkadetan Bizkaiko udaletxeak gestionatzen ibili da. Zer utzi digu PNV-ren gestioak? Alonsotegin zulo ekonomikoa, Urduñan udal zorra, Bakion txakolingule irregularra, Sopelan alkatearen kuadroak, Diman zorra, Lemoan puro eta baskariak, Leioan pinosolo, Zaldibarren gabeziz beteriko futbol zelaia. Eta beste hainbat txarrikeri izan dira PNV-ren aurreko legeldiaren marka. Noiz arte jasan behar dugu hau? Egoera honekin bukatzeko EH Bilduren proposamena. Pertsona eta erakunde ororekin arduraz eta begirunez jokatuko da. Kontrataziorako protokolo propioak eta bereziak ezarriko dira. Gizarte, ingurumen, etika, lan, hizkuntza eta berdintasun irizpide eta klausulak bermatuko dira. Kontratazio mahai guztietan, udaleko talde guztien presentzia bermatuko da, gardentasuna bermatze aldera. Gardentasun eta informazioaren berme modura, zinegotzi guztiek udaleko sarrera irteeren erregistroa eskuragarri izango dute. Gardentasuna bermatze aldera, udaleko web horrien zein bestelako informazio tresnetan ahaldenik eta informazio gehien jarriko da. Udaleko kargu publikoek ez dute esku hartuko berarentzat edo familia batentzako interes ekonomiko izan dezaketen auzietan. Kargu publikoek ezingo dituzte honakoak onartu, opariak edo doantzak, haien neutraltasuna baldintza dezakeen dirua, zuzenean haien egiteko publikoarekin lotuta dauden gonbidapenak. Ordezkaritza eta protokolo gastuak baldin badaude, hilero udalbatzan berri emango da.